2011, 2012, 2010, la gente salía de Senegal directamente a España. Como dos semanas en el mar, con esos barcos que no tienen nada. Y... Gaur, oñatin, alimu balderen eskutik, ezagutu dugu ze nolako egoera eta bizipen txarrak ukitzen dituzten Euskal Herrira heltzen diren migratzaileek. Alimu, badira, 10 urte heldu zela Gasteizera, Gasteiztarra da bera, baina kontatu digu hemen nola Euskal Herrira heltzen diren hainbat migratzaileek ze nolako egoera zailak pairatzen dituzten, ez? Basamortuan, itsasoan, mugetan, harresietan eta gainera behin helduz gero, ze nolako zailtasun administratibo dituzten eta lana bilatzeko, ala etxe bizitza bat bilatzeko. Gure ustez, bide duinak eta legalak eta ziurrak, seguruak bilatu behar dira migratzaileentzat, zeren azken finean euren eskubidea da eta hemen Europan, giza eskubideen Europan ez dauka zentzurik halako harresiak, halako zailtasunak bizitzea eta ikustea migratzaileen aldetik.